irakurriko dudana da hain zuzen ere Jose Antonio Agirrebarrenaren testigantza. Aliatuak eguartean sartu ziren, eta Ikatzkaleko kantoiko barrikadan frantsesek ihes egitean laga zituzten motxilak eta bestelako ondasunak harrapatu zituzten. Bertatik ikusi nuenez, Pedro Zipitria Sagastiren etxe kontu zegola, balkoitik etxean sartzean aliatuek balazoz larriki zauritu zuen eta izan ere sakaila horren ondorioz hilda. Etxe hartan sartu ziren aurreneko soldaduek jan eta edan baizik ez zuten egin. Etxean zen guztia agortu arte. Ni neurera joan nintzen, gure koinata zauritua baitzegon, aliatuen balazko batek eskuturra alderik alde zulatua. Etxean izan nintzen tarte horretan soldadu batzuk Sagastirenean sartu ziren, aurrekoak baino gaiztoagoak. Hauek neskamea bortxatu zuten, berak esan zidanez, eta hal izan zuten guztia ostutakoan etxetik irten ziren, baina beste partida batekoak sartu ziren orduan. Hauek ere, etxea goitik bera miatuta, balio gutxiko gauza batzuk ez euskan kutsako bat topatu eta uraxe eraman zuten. Gauean, pelotoi bat soldadu etorri zen etxe ondora, ofizial batekin, eta biltegiko atea bera bota nahi izan zuten. Ate hori nik irekita bertan zegoen ardo guztia edan zuten. Ondoan joan egin ziren, urdaipuzka bat oztuta. Gauerdian militar batzuk etorri ziren eta zer lapurturik bilatu ez zutenez egurtu egin ninduten, dirua ateran esan. Haietako batek tiro egin zidan berberatik, baina ez zuen asmatu. Fusila berriro kargatuta gelditu egin zen aurrean zirelako 9 urteko semea eta 6 urteko alaba hauen erregu eta negar gintziriekin bigunduta. Goizaldean kalera jetxi ninduten eta behin eta bitan baino gehiagotan esan zidaten hilko nindutela. Merkatari aberatzen etxeak, biltegiak eta zilardendak erakusten ez banizkien zerbait ostu behar zutelako. Kalean bertan ofizialen baten babesa erreguka eskatu nahi nuen, baina bi ofizialen aurrean Goikoetxea jaunaren etxeko atea aizkolari militarrak buskatzen ari zirela ikustean etxi egin nuen. Soldaduek plaza berriraino eraman ninduten eta nik haiengandik askatzeko zeregin uraxe nuen kezka bakarra. Gezur bat esatea erabaki nuen, alegia merkatari aberatsak eta zilargin guztiak erasoaren aurretik iritik joanak zirela, eta beratu ziren bakanak gaztelura igo zirela, beren ondasunak hartuta. Horrela libre utzi ninduten. Etxean izan nintzen iritik atera arte, hau da, irailaren 3ko goizera arte. Gure etxean giro bareago zegoen, uztailaren 25ean preso hartutako soldadu ingeles batzuk bertan zirelako, oiliek ezagutzen gintuzten. San Vicente parrokian gukara hartatu genitulako. Zipitria, lehen gauean larriki zaurituta eta triste zegoen arren, azpiko maindiria erauzi ziotenez etxera ekarri behar izan genuen. Guztiek esan dutenez, aliatuen jokabidea diosgabea izan zen. Herritar denak egurtu eta sakitu eta emakumeak bortxatu zituztelako. Zua, lehenbizian sumatu nuen kale nagusitik aliatuak sartu ordon ondorengo arratxean. Lendanik esen zuterik irian, zua aliatuek piztu zuten, bi arrazoigatik. Batetik, zua agertu zenerako frantses guztiak gazteluan zeudelako. Bestetik, lehenago, sukartutako etxekin inongo kontakturik ez zuten tokietan zua atzeman zutelako urrengo egunetan. Horrela ikusen nuen nik nahi pera delakoan etxea erretzen, plaza berriko beste inongo etxetan zurik ezegola. Antzekoa gertatu zen kontzeju etxearekin, etxe hori bestetatik aparte dagoenez ezin zaio zurik kutsatu ondokoetatik. Eta gainera, portugesei eta beste soldadu batzuei aditu nien,
Kastainoz generalak hiria errausteko herritar eta herritar guztiak akabatzeko agindua eman zuela. Plazan sartu horretik ere esaera hori zabalduta omen zegoen inguruetan esan didatenez. Iraiaren iruko goizaldean ikusi nuen neure etxe ondokoan Jun jaunarenean gortinak erretzen ari zirela. Aizkora hartuta ara joan nintzen, zua eteteko asmoz. Baina kaleko atetik sartzean sentinela portugesak gora igotzea galarazi zidan, inori pasatzen ez usteko agindua zuela argudiatua. Horrela ulertu nuen hiri osoa errausteko deliberioa hartutak zeudela eta bihotza erodita plaza lagatzea erabaki nuen. Egin ere, hala egin nuen. Laugarren egunean, ondasun honenak kutsatila batean sartuta, etxeko eskaileretatik behera ninduala ingeles batek gelditu nindun. Berak, kaleko atea itxi eta nahi zuen guztia ostu zidan baita gerrikoa bera ere. Badakit eta gainera Neronek ikusi nuen. Hiriko atean bertan eta inguruetan zerbait ateratzen zuten herritarrei aliatuek lapurtzen zietela dena. Gaztelura bildu zirenetik frantsesek hiri gainera bomba, granada edo beste zer zu erailei bota zutenik nik behintzat ez nuen ikusi. Sumatu nuen gauza bakarra fusiltiroak izan ziren. Zigor kontuetan soldado portugez bakar bat ikusi nuen sartu zirenetik bigarren egunera. San Vicente Elizatarian, 50 sable kolpe eman zizkioten zaplaka lapurrerian aritziarren. Baina beste inor zigortua izan denik ez dut ikusi ezta entzun ere.